Duela 70 urte, orain bezalaren ekoliskari izango ziren beste ezker mugimenduen artean, baina hala ere, balore oso finkoak eta argiak eta bazituzten, behien aldarrikapenei begira behintzat, ez? Gizarte berri bat eraiki nahi zuten, justizia, liberdadea eta berdintasuna, ez? 70 urte eta gero bizi ditugun baloreak, gazte ziren, aske ziren kantuan aipatzen ditugunak. Gazte ziren, aske ziren, langile ziren, darro ziren, gizarte berri bat amesten zuten, berdintasunian sinisten